hau aurreratu dizuegu gaur faktorian gonbidatu nagusia Jon Isausti Donostiako alkate izango zela. Isausti jauna, egunon. Kaixo, egunon. Zer moduz? Oso ondo. Estreinoa tokatu zaizu. Estreinoa esango dugu alkate makila eskutan duzula, ez? Berez bazenuen esperientzia kultura zenegotzi gisa, baina lehen kainoika da alkate postu askuratu zenuenekin. Bai, aurreko urtetan tokatu zaik, niuk esaten nuen bezala bakean egoteaz, bake esteitxean festa prestatzen, kultura eta festa zinegotzi izan izelako azkeneko urtetan, baina egia da urtengoa berezia izan dela, alkate moduan lehen da bizikoa izan delako, eta egia da, aste nagusia beste era batera, ez? Beste manera batera bizi duzula, begirada zabalagoa da, 300 ez, begirada hori esaten da moduan, baina, uste dut lehen da biziko bi egun hauek txukun joan direla, ondo joan direla, eta espero ere, astelehendik aurrera, gaurtik aurrera ere, martxa bera ukitzea, aste nagusiak. Kainoiko da horretan, sorpresa txikia izan da, omenaldi egina izan diezu justo mundialean kopa irabazi zuten bi jokalaria, ikusi genuen kainoikadan artillero kantatzen Zubimendi gerora Oiartzabal iritsi zen, hauzan falta zitzaiena, merezi zuten Donostiak egin behar zion omenaldi bat jokalari hauei? Hala pensatzen dut nik, Donostian bizi den edozein kirol jokalariri, kirolariri, omenaldia egiten zaio, errekonozimendua egiten zaio, bere mailean toperaino iristen denean. Eta bi persona hauek, bai Martin Zubimendi eta Mikel Oiartzabal, futbolean uste dut toperaino aiatu direla uda honetan. Eta bai, zor genien omenaldia, errekonozimendua, eta larun batekoa horixe izan zen. Jarri zenutan Donostian pantaila erraldoia final partida hori ikusteko? Horrek ere sortu zuen polemika, damutu zaizu? Ez, egia esan, uste dut garaiak ere asko aldatu direla. Eta nik uste dut, hirian egon daitezken, pentsaera, afizio guztiei bideman behar zaiela. Horrek, bizikidetza ere errazten duelako asko. Eta antolatu ziren ekipo bateko afiziokoak, ano eta inguruan, Espainia babesten, eta Argentinarrak ere Donostian asko ditugulako, hiriko beste punta batean jarri ziren, beste plaza batean, baita ere beraien jarraipena egiten. Eta uste dut oro har, bi ekipoetako, bi taldeetako afizioek, bizikidetza natural eta sano erakutsi zutela geurean, hirirekia da gurea, zabala anitza, hori demostratu genuen egun hartan. Hiri irekia diozu, baina sortu du ikamika eta hundia zuk hartu duzun erabaki batek, aurreko asteetan duela 3 bat aste iragarri zenuen afari solidarioak bertan bera utzi behar zirela. Orduan aipatzen zuen nuen, delinkuentzia bada, debeku hori ulertu ez duenik eta migrazioa eta delinkuentzia nolabait batu egin dituzula, aurpegiratzen dizunik ere bai. Ez da neure helburua horixe izan, nik ez dut ukatuko, egia da, kaleko afari hauek bizikidetza arazoak sortzen zituztela, baina hori ez dugu inork ukatzen, ez bolondre, ez voluntarioek, ez bizilagunek ez geuk, datuak hor daudelako, baina ez da izan erabakiaren oinarria ez da muina, hori bai utzi nahiko nukela argi. Azken finean, hemen kuestioan dagoena, dobetu nahi izan dana, arreta eredua izan da, edo laguntza eredua izan da. Donostiak edo zein persona hartatzeko, laguntzeko, edo jarraipena egiteko badauka sistema sendo bat. Benetan bermatzen duena gizarteratzea, laneratzea, eta hori eraikitzen joan gara azkeneko hamarkadetan. Donostiar bezala. Eta niri tokatu zait kasu honetan, etxe hori zabaltzea, handitzea, eta 9 hilabete hauetan, 9 hilabete egin ditute alkate moduan, Lasirena izeneko aterpetxe bat gizarte zerbitzutarako baliabide bihurtu dugu, eta eunetan handitu ditugu hiri honek zeuzkan baliabideak, eta aste honetan erabaki dugu ere beste 100 otordu gehiago ematea. Hori izan da, geure erabakia zergatik, bairian erronka bat bazegoelako, persona askok bere otordua kalean hartzen zutelako, eta uste dut administrazioak horri erantzun bat eman behar diola. Eta hori ez da bakarrik segurtasuna, hori gizarteratzea da, laneratzea da, bizikidetza sano bat horraztea, eta geure babes sistema osatzea. Badakit polemikoa izan dela, eztabaidagarria dela, baina Donostiak eman du pauso bat aurrera. Ze politikoak joan eta etorri egiten gara, baina administrazioak erakundeak iraun egin behar du. Eta nik uste dut, agintaldi bakoitzari, alkate bakoitzari tokatzen zaiola etxe hori zabaltzea, eta nik eskatzen dutana da, inguruko udaletxen, udalerrien laguntzare, ze hau ez da bakarrik Donostiak erantzun beharreko erronka, hau erronka globala kolektiboa da, eta hor, nik ere aitortuko dut, Donostiar bezala oso bakarrik sentitzen naizela. Galdetuko dizut horri buruz, baina lehenago datu bat esan duzu beste 100 otordu ematea erabaki duzuela, zuk 100 diozu, baina kaleko afari solidarioko kide diote 300 personari ematen ziotela egunero, bazkariak zenbakiak ikus bata bestearen alboan jarrita, ez da nahikoa izango. Donostiak gaurkoz 400 otordu ematen ditu, eta horretara 2 milioi euro bideratzen ditu. Datuak hor daude, objektiboak dira, diskutitu dezakegu ea asko edo gutxi dan, edo sendotu edo osatu egin behar dugun sistema hori. Horregatik diote, Donostiak bakarrik ezin duela, eta nik azkeneko hilabete hauetan
askotan deitu izan ditut, dei publikoa egin dut, gainontzeko erakundei, Aldundiari, Jaurlaritzari eta baita ere Donostialdeko udalerri guztiei. Ze nik ez dut ezagutzen udalerririk 9 hilabete hauetan 200 otorduetan igo duenik bere gizarte baliabidetako sistema. Inorrez Donostia izan da bakarra. Nik ulertzen dute urbetan, hiri handietan ematea errealitate hau, eta guk saiatzen gara horri erantzuten, modu ordenatuan, modu seguruan, uste dut ala behar duela izan, eta uste dut ere voluntarismoak sistemarantz jo behar duela. Ez du paralelo bat sortu behar. Nik kuestioan ez hori jartzen, borondate ona, baina 2026 urtean gaude, eta uste dut gizarteratze hori profesionalki eta teknikoki egin behar dela. Azkenean, personei buruzari gara hitz egiten, eta persona hauen izena bizen iragan eta etorkizunari buruz hitz egin behar dugu. Eta sistemarantz bideratu behar ditugu, uste dut, benetako inklusioa behar dugula, ze inklusioa ematen ez denean gero gizarte batek garesti ordaintzen du. Zeneri ez litzaidak gustatuko, Alemanian, Frantzian edo Erresuma Batuan, eskuin mutur potente bat aurkitzea horrez horre. Eta hori askotan gertatu izan da, inklusio hori ez manez delako. Uste dut, geure erakundeak sendoak badirela, horretarako baliabideak baditugula, solidarioak garela, baina hau ez da soilik Donostiaren erronka, inguruko udalerrien erronka da, eta hor nik laguntzarik ez jaso. Otordu berri hauek emateko toki berriren bat jarriko duzue? Egongo da hor formaldetik aldaketa bat? Donostiak dagoeneko ematen ditu otorduak, eta guk egingo duguna da geure otordu horiek emateko moduak osatu. Guk 300, orain 400 otordu hauek emateko modu oso desberdinak, oso anitzak dauzkagu, persona bakoitzaren errealitatearen arabera, hau da, hemen lanketa banakakoa da, personaz persona egiten dugu lanketa hori, eta bada otorduak deitzen den sistema bat, eta persona hauek beraien otorduak tabernetan, zarretxetan eta horrelako lekuetan hartzen dituzte. Zergatik, honek sortzen duelako benetako kohesioa. Gure artean nahastu egiten garenean, hau da, esparru edo maila desberdinetako soziodemografikoki personekin gaudenean benetako kohesioa hor ematen da. Ez zuk benetan taberna batean, jakin gabe ondoko azindan, benetan hor otordua jasotzen duzunean. Hori da, guretzat, sistema garestiena, baina uste dut garantistena ere badela. Eta hori da guk sendotuko duguna, gaurtik, aurreko egunetatik aurrera. Zuk hartu duzuen erabaki hori edo udalbatzak hartu duen erabaki hori etorri da, Alderdi Popularrak behin eta berriz hori exigitu dizunean, hor ikusi du batek baino gehiagok peperekiko men egite bat eta baita ere hauteskunde interesak. Ez, batez. Nik alkate bezala, mai gainean izan lehenengo erronka, Martutene auzoan dagoen Los Agustinos erekin austutzea izan zen. 100 persona zuden bertan, eta neure erabakia izan zen, Lasirena terpetxeak gizarte zerbitzutako baliabide bihurtzea. Hau da, etxegabetasunari aurre egin genion neurri zehatz batekin. Orain ere, egora badago, nik alfombrazpian ez ditut arazoak gordeko, eta neurri zehatz bat proposatu dugu horri aurre egiteko. Beste partidu batzuk nahi dutena proposatu dezakete, baina gu hemen eredu propio bat ari gara sortzen Donostian. Eta zalantzarik ez daukat, eredu ona izango dela. Osatu behar dana, urtez urte zabaldu beharko dena, handitu beharko dena, zalantzarik gabe, baina uste hartu beharreko erabakia zela. Badakizu momentu honetan Donostian zenbat persona bizi diren kalean, zenbat etxe gabe dauden? Gutxi gora behar Donostian 400 persona baino gehiago bizi dira kalean. Eta hori gaitza handia da. Eta hau ez da txikituko den numeroa. Zeguk Lasirena bezalako ekipamendu gehiago zabaldu ditzakegu, 100 plaza gehiago eskainiaz, baina egoerak zoritxarrez ez du hobera egingo. Hau globala da, asko aldatzen ari da gizartea, eta honek herri mailako estrategia bat eskatzen du. Eta udalerri bakoitzak hemen jakin beharko du, zer egin behar duen, eta udalerri bakoitzak ere ikusi beharko duera gizarte dekretuak eskatzen dituen numeroak kunplitzen dituen edo ez. Segurean badira kunplitzen dituztenak, eta badira kunplitzen ez dituztenak. Esan zenuen nahi zenuela mahai bat osatu inguruko herriekin, osatu da? Osatu zen Gipuzkoako Aldundiak deituta duela 2 aste, eta deialdi eskaxa izan zen, udalerri asko ez zirelako bertaratu. Nortzuk ez ziren joan? Inguruko Donostialdeko udalerri batzuk ez zirelako bertaratu, eta niri horrek kezkatzen no, Donostian egon zen. Baina bai, iraietik aurrea, badan ere asmoa ere, kurso hasierarekin batera, guk geuk Donostiatik lideratzea egora hau. Baina inolako leia edo xestretan sartu gabe, uste dut datuak mai gainean jarri behar ditugula, eta gure artean elkar lagundu. Uste dut gainera, beste esparru batzuetan elkar laguntzen garen bezala, honetan ere alaxe egin behar dugula. Gainera, bai, Irun, Errenteria, Donostiak osatzen dugun horrelako trenaren lerro horrek eragin handia daukala, eta adibide bat jarriko dut, baina topoaren pasantearekin lortu dugu horrelako izaera metropolitano bat,
uste dut gizarte politikak ere merezi dutela horrelako bisio edo begirada metropolitanoa, eta nik Donostia aldean dauden udalerriei dei egingo diet, baita Aldundia eta Jaurlaritzari ere, etxegabetasunaren erronkaren aurrean, erabaki sendoak eta irmoak hartzeko. Eta hori, dira baliabideak. Zeintzuk? Donostiako alkateak ze baliabide eskatzen ditu. Ari da, eraikin gehiago, etxe bizitza gehiago, persona hauek otordua izan dezaten beste tokiren, zer da buruan duzuna? Eta behin, kumplitu ditzagun, legeak eskatzen dituen minimoak. Esan bezala, Donostiak betetzen dituelako, eta ez dut esango gure meritua denik, hau historikoki, hamarkadetan Donostiak eraiki duen sistema da, baina beste udalerrietan legeak eskatzen dituen minimoak ez daude. Otorduen aldetik, lo egiteko alojamenduaren aldetik, hoiek ez daude. Uste, hoiek osatzen ditugunan ere, egorak pixkat hobeto egingo duela. Tokikotasunetik lortuko dugula behintzat, egora apurtxo bat, hobetzea. Jaurlaritzak lidergo hartu beharko luke, Euskal Autonomia Erkidego osora zabaltzen den realitate badela ikusita? Bueno, guk otorduak sistema hau sendotzeko orduan, Jaurlaritzaren laguntza izan dugu. Alternatiba hau, otorduen alternatiba osatzeko orduan, gure aliatuak kasu honetan, Jaurlaritza bera izan da, eta nik eskertu nahi diet, 1,5 milioi bideratuko dute Donostiara, persona hauek otorduak izateko, geure sistema indartzeko. Beraz, bai, uste dut, erakundeen arteko estrategia behar duela izan. Bakoitzak bere realitateari erantzun da, nik uste dut ez ditugula ere konparatu udalerri guztiak, edo Gasteiz, Bilbo, Donostialdeak, edo metropoli hauek osatzen dugun realitatea anitzak direlako, eta bakoitzak geure tamaina dugulako. Baina bai uste dut, herri bezala, erantzun globala, behar duela, eta ezin aztu, zalantzari gabe, hemen Espainiako gobernuak ere zer esan handia daukala, hemen mugen kudeaketak eta hori ikusi dugu, azkeneko egun hauetan zeutan gertatu dana, asko baldintzatzen duelako egora. Ez zoko esan duzu, 9 hilabete daramatzazu postuan, beste urtebete gelditzen zaio agintaldiari, zer da falta diren hilabete hauetan zuk zure egitekoen zerrenda horretan duzuna? Bueno, nik ilusio handiz hartu nune alkatetza, eta humiltasunez, eta onartuko dizut, ilusio horri eusten dio dala oraindik, eta ilusionatuta nago, Donostiak hamarkada bati, itxiera edo eman diolako, eta uste dut hori udazken honetan emango dala, topoaren pasantearen martxan jartze horrekin, eta beste hamarkada berri bati hasiera emango diogu, Donostia denbora berri batean sartuko da, eta hori izango da etxebizitzaren erronka, zalantzarik ez. Hori da geure belaunaldiak duen erronkarik handiena, etxebizitzaren arazoa dugulako aurre egitea, eta bihar bertan hartuko dugun erabakia, hau ditzakularrena, hau da, altza berrirena, horrek hirian behintzat, hasiera berri bat jarriko du mai gainean. Hau izango dalako, zalantzari gabe, edo ziurrenik, Euskadin geurean izango den promoziorik handiena. Eta honek josi egingo duelako, Donostiako ekialdea, Pasaiarekin, Errenteriarekin, eta Donostia berri bateran zeramango gaituelako. Beraz, etxe bizitzaren erronkari aurre egitea izango da, bestak beste neure lehentasun horietako bat. 3.000 bat etxe bizitza aurre ikusita daude bertan? Bai, gutxienez hori da geure abia puntua, ikusiko dugu, eremu horrek zenbaterainoko margena ematen digu. Babertutakoak zenbat? Bueno, orain kalkuluak atera behar ditugu. Justo bihar tokiko gobernu batzordea ospatuko dugu, asteartero bezala, eta pleguak aterako ditugu, modifikazio hori, plan orokorraren modifikazio bat kontratatzeko, eta lan horretatik, ze horrek bai behar duela izan arrazoitua, sendoa, juridikoki ondo eutxita egon behar duena, hortik aterako zaizkigu numeroak. Baina, hori urte amaitu baino lehen, mai gainean izango dugu. Baina zeman nahiko zenukezuk horietatik zenbat? Guk beti egiten dugu 40 gutxienez, baina uste dut leku honek merezi duela zalantzari gabe etxe bizitza babestu kopuru altuagoa izatea. Neure helburua bada Donostian existitzen den klase ertain bati irtenbidea ematea, eta jendeak galdetzen duenean, baina klase ertaina zer da? Etxe bizitzari buruz hitz egiten dugunean, merkatu librean erosteko gaitasuna ez duena, baina baita ere, baremo publikoetatik gorantz dagoen hori, ez? Eta uste dut hor topo egiten dugula Donostiarren konpuru handi batek. Eta hori askotan lortzen dugu, etxe bizitza tasatuaren formularen bitartez. Uste dut honek behar duela izan, etxe bizitza tasatuaren plaza handi bat. Eta horretara bideratu behar ditugula geure esfortzuak. Donostiarra zarazu, badakizu zure belaunaldiko jende asko, eta askok Donostiatik alde egin behar izan duela, hor belaunaldi bat galdu da. Bai, belaunaldi bat galdu da, baina horri erantzuteko
justo duela hilabete batzuk guk etxe bizitza tasatuetara sartzeko baldintzak aldatu egin genituen. Ze askok esaten dute, bai, egingo dituzuen horiek Donostiarrentzat dira, baina nik orain nire bizimoduan, nire egunerokotasuna beste udalerri batean egin dut Donostia utzi nuelako. Bueno, guk egin duguna izan da, azkeneko 10 urtetatik 5 bizi izan bazara Donostian, aukera badaukazu baita ere etxe bizitza horietara apuntatzeko. Beraz, horrekin ere, keinu edo baita ere jaso nahi dituzu bere garaian akaso Donostia utzi behar izan zituzten hainbat persona. Bereskuratu beraz aldin duten horiek. Bai, edo baita ere igual formatzera kanporantz joan zirenak eta orain Donostiara itzuli nahi dutenak eta ezin dutenak. Ez nik uste dut hor Donostia eskuzabal izan behar duela eta Donostiarra den horri erantzun eman behar diola. Jakina nik hasieratik esan nuen, ez? Nik Donostiarren Donostia bilatzen nuela, barrurantz begiratzeko premisa hori neukala mai gainean, neure aldarria hori zala, horrek neurri zehatzak eskatzen ditu eta nik uste hau badela horri zuzenean erantzuten dion bat. Alare datuak begiratuta 3.000 bat etxe bizitzara ikiko dira gutxienez Auditzakularren, gero hor Loiolako kuartelen promozioare badago, etxe bitek dio 16.000 daudela izena amanda momentu honetan gutxi gora, bera? Zergatik ez da beste neurririk hartzen, adibidez Donostiak baditu etxe bizitza hutsak, hor Euskal Autonomia Erkidegoko etxe bizitza legeak jasotzen du kanon berezi bat etxe bizitza huts horiei ezartzeko, baina hiriburuetan eta Donostian ere ez da ezarri. Guk gure kasuan, ondo esan dezun bezala, guk bi esparrutara egiten dugu lana, promozioak, hirigintza planak bultzatu egin behar ditugu, aipatu ditugu Altzaberri Auditzakular, kuartelak, baina gero eraikitako hirira ere begiratu behar dugu, eta hor uste dut abiak izan behar dugula. Guk hor argi daukagu, errealitatea asko aldatu zaigula hirian, eta etxe asko baditugula, metraje handikoak, metraje zabalekoak, bakarrik persona batek okupatuak. Horra adibidez, geure numerotan, hasi gara identifikatzen, zenbat persona 75 urtetik gora, bizi diren bakarrik, 120 metro karratuko etxe bizitzetan. Eta geure asmoa da, banan, persona horiei deitzea, identifikatzea, eta segregazioak, etxe banaketak, eta eskaintzea, hortik etxe berriak sortzeko. Hau da, gure gizarte aldatu eginda. Orain etxe bateko okupazioa 2,3 dago. Geroz eta gutxiago bizigera, eta horretarako etxe kopuru handiagoa behar dugu, ez? Osea, persona berdinak bizitzeko, etxe gehiago behar ditugu, gutxiago bizi garelako etxe bakoitzean. Hori bada guk egingo dugun zerbait, udazkenetik aurrera, segregazio banaketa, eta erabilera aldaketak bultzatzea. Zertarako, kaso, denda bat zegoen lekuan, etxe bizitza bat eskuratu dezakegulako, edo abokatu gabinete bat dagoen lekuan, etxe bizitza bat ere sortu dezakegulako. Hori hor dago eta egin behar dugu. Eta geure kasuan, zer gehi dagokionez, guk ibiaren bitartez egiten dugu geure politika, kanona eta ibia gaur-gaurkoz ez direlako bateragarri. Baina beste udal batzuek jarri dute martxan Azpeitiak adibidez? Azpeitiak kanona pasatzen du, ez, ibia ez ordea. Geure kasuan ibiarekin egiten dugu lana, eta ibia toperaino daukagu jarreta. Hori da geure sistema, baina baita ere argi esan nahiko nuke, ibiaren bitartez edo kanonaren bitartez mobilizatzen duzun etxe bizitzako purua merkatura ateratzeko ez da handia izaten. Ze etxe bizitza bat edo bigarren etxe bizitza bat daukana hiribururen batean, eta 500 euro pagatu behar balin baditu urtean hori horreukitzeko, zalantzarik ez izan, pagatu egingo ditula. Hori horrela da. Beraz uste dut, hori hor dagoela eta hor estutzen jarraituko dugu, baina bitartean beste neurri horiek ere behar ditugu, ez? Nik uste dut, askoz ere gehiago daukagula lortzea, etxe banaketa batetik edo erabilera aldaketa batetik, zergen bitartez baino. Esan barrek ez dago Donostiako etxe bizitzak direla estatuko garestienak, estatuko institutuak eman dituen azken datuek hori berretsi dute. Hortan, zenbaterainoko eragina izan du zure ustez turismoak eta etxe bizitza turistikoek? Ardura parte handiena hor dago? Nik uste dut kulpa guztia turismoari botako bagenio, trampa egingo geniokela geure buruari ere, ze ez dut esango Donostia historikoki garesti izan dela, ze alaxe izan da, baina badagolako tendentzia bat globala, Gipuzkoan ere, kostarantz joateko joera daukagu. Hau da, Gipuzkoako udalerri asko ustutzen ari dira neurri batean, eta Gipuzkoako kosta betetzen ari da ordea. Hori errealitate bat da. Eta gero Donostiak sortzen duena da sekulako erakargarritasuna. Erakargarritasun indar handia daukagu. Donostiarrek Donostian bizi nahi dugu. Eta hori ona da, ostras, zure hiritarrek hirian geratzeko nahia izatea, hori opari bada alkate batentzat. Gipuzkoarrek Donostian bizi nahi dute. Eta gero, derrepentean, ordenagailu kuantiko bat jartzen danean zeure hirian, protonterapia bezalako, justu hementxe ondoan, ospitalean, bezalako zerbitzu bat jarri behar denean ondoan, musikene bezalako erakunde bat daukazunean zeurean, horrek ere sortzen du beste
eskari mota bat, ezta? Presio bat sortzen duzu ere. Turismoak hor badauka eragina? Bai, badauka. Baina uste dut turismoarekin batera beste elementu batzuk ere baditugula Donostian bizitzeko nahi hori pizten dutenak. Horregatik, uste dut egon behar gerela promozioekin bai, eta beste neurri batzuekin ere bai. Etxe bizitza turistikoak eragina daukate, gaur gaurkoz Donostian 1.300 etxe bizitza turistiko ditugu, berantz dijoan joera da gainera, erregulatu egin zelako, eta istengoaz gainera etxe bizitza turistikoak, eta parke guztiaren 1,1 dira. Numero objektiboa da. Ez dut esango asko edo gutxi den, numero objektiboa da, diskutitu dezakegu, baina hau erregulatuta dago, eta gainera joera berantzkoa da. Zuk esan duzu, momentu batean ikasi behar dela eta jakin behar dela muga jartzen turismo horri, zer duzu buruan? Ze beste muga, ze hotelen debekoa ezarrita dago, naiz eta ikusten ari garen olari diren batzuek orain zabaltzen, ze beste muga duzu buruan? Bueno, nik beti esaten dut, denak nahi dugula oparotasunan, denok nahi dugu aurrera egin, baino azkenean, eguna bukatzen denean, zuk zeure hirian bizi nahi duzu eta zure hiriaren parte izan behar zela, ez? Eta zure arima mantendu nahi duzula. Eta horrek askotan esan nahi duela mugak jartzea eta regulatzea. Hotelak ez irikitzearekin, apartamentu turistikoak mugatuaz, kaleetako bisita gidatuak mugatuaz, eta guk urtea bukatu baino lehen, hartu genuen, aurrek urtean, hartu genuen erabakietako bat izan zen ere, jarduera asko aldezarretik eta erdialdetik kentzea. Horrek ere flujuak sortzen dituelako. Eta egunerokotasunean, bizitza kalidadean ere, eragina sortzen duelako, ez? Lasterketak, jaialdiak eta bar, horiek pixkanaka ere, auzoetarantz hasi gara bidaltzen, auzoetan ere dinamika bat edo olako sortzeko, baina horrek ere sortzen duelako horlako saturazio, ez? Edo zarata edo tengabeko jarduera sensazio hori, hori ere bada, ez da bakarrik turismoa bete-betean, jende andana da, jende flujua da, hori kudeatzea tokatzen zaigu. Besterik izango da, beste neurririk daukazu. Zorionez, zerga turistikoa izango dugu urtarrilaren batetik aurrera, hau, sekulako garaipena iruditzen zait. Naiz eta urtengorako nahi zenuen zuk. Bai, nik gainera inolako konplejurik gabe, aldarrikatu izan dut, uda hau aprobetxatu egin behar genuela zerga turistikoa indarrean egoteko, denboraldi altua ez, edo esaten den bezala, horri jakina errentagarritasuna ateratzeko, zerga turistikoak gure egunerokotasuna hobetuko du, segurtasuna, garbiketa, autobusen ordutegiak hobetuko dizkigu, nik nahiago nuen hori aurten jartzea, baino alare gaur Euskadin zerga turistikoari buruz hitz egiten balin badugu, hori da Donostiak bultzatu egin duelako. Badakizu, zenbat diru izango den, hor gorabera batzuk egon dira, jada zehaztu dituzue kopuruak, zenbat jaso dezakezue? Guk kalkulatzen dugu 8 milioi inguruan ibili daitekela. Hemen egia da, prezio bat edo tarifa bat jartzen dutzula, hotel tipuarekiko, hotel mota edo alojomendu bakoitzak, bere zerga eukiko du. Donostian, 3-4 izarretako hotelak izaten dira, badira horiek kopuru gehiena, baino guk benetan espero dugu ere etxebizitza turistikoetatik jasotzea diru bilketa, ze hotel batean akaso logela batean persona bat edo bi sartzen dira, etxebizitza turistiko batean 5-6 persona biltzen dira. Beraz, hor gabiltza, 8 milioi euro inguru dira, guk espero ditugunak, eta hauek zuzenean joango dira, zerbitzu publikoak sendotzera. Baina zeintzuk zoi tokatuko zaizue, zertan gastatuko duzu? Hor badago zalantza bat, justo turistei zuzenduetako gastuetara bideratuko te den edo irritarra arruntena? Ez, eguneroko bizitzara, eta hori da, segurtasun gehiago, garbiketa gehiago, eta autobus zerbitzu hobeagoa. Justu oraintxe, irailean aurkeztuko dugu aurrekontu proiektua, 2027ko aurrekontu proiektua, eta hor ondo zehaztuko dugu, ondo definituko dugu, norantz bideratuko dugun, turismoak uzten digun zuzeneko zerga hori. Segurtasuna aipatu duzuela, Donostian segurtasunak bera egin aldu, zazuk onartu duzu, segurtasuna indatu egin behar dela, utzi dio Donostiak hiri seguro izateari? Ez, Donosti hiri segurua da, eta seguro izaten jarraitu behar du, baina seguro izaten jarraitzeko hemen batek erabaki berriak ere hartu behar ditu. Eta uda honetan 100 udaltzen gehiago okitzea kaleetatik ertzaintzarekin batera pasioan, patroiajean, uste dut hori ona dala. Horrek sortzen duelako segurtasun pertzepzio bat. Eta gero aparte, numeroak ere horrela bermatzen dutelako. Udaltzaingoak eta ertzaintzak bat egiten duten udalerrietan, segurtasunak oberantz egiten du. Donostia izatea lehen udalerri komisaldegi bateratu bat irikitzen, uste dut hori berri bat ere badela. Beraz, seguru izaten jarraitzeko, neurri berriak ere hartu behar ditu. Geurean oso identifikatuta geneukan, zeintzan geure horrela puntu beltzetako bat, eta hori multireinzidentzia ez, etengabeko reinzidentzia deitzen zaion fenomenoa da, horregatik erabaki genuen siraj deitutako datu base horretan sartzea, hortik informazio gehiago eskuratu dezakegulako, eta Europa mailako poliziekin harremanetan eta koordinatuak gaudelako. Beraz, bai, uste dut segurtasunak egungo
eta egoera berriak 2026-27 urteak ekarriko izkigun erronkei aurre egiteko, baliabide berriak ere behar dituelako. Utzi dazu mundialari buruz, futbol txapelketari buruz galdetzen. Azken asteetan entzundako albistek zure erabakia nolabait sendotu dutela esan dezakegu, arrazoi ekonomikoak aipatu zenituen mundial horren antolaketa neurri batean kajoian gordetzeko orain? Bueno, nik uste dut Donostia abila izan zala bere momentuan horlako distantzia hartuta FIFarekiko ez, ze nik uste dut azkeneko aste hauetan FIFA edo mundialetik etortzen zaizkigun berriak konfiantza ez dutela sortzen. Nik zalantzari gabe esatut bitu. Ambizioa bai, baino ez edo zein presiotan, guk mundialari baldintza batzuk jarri genizkion, marra gorri batzuk jarri genizkion, eta uste dut abilak izan ginela, azkarrak izan ginela, ariketa hori egiten. Ze egia da, eta onartuko dut, azkeneko albiste hauek niri behintzat, Donostiar bezala, konfiantzarik ez didate sortzen. Zure iritzi zurrunago legoke orain antolaketa, zure esku balego egingo litzake? Hori iraietik aurrera ikusiko dugu, FIFaren urrengo bisita, urrengo bilerak, udazkenean izango dira, iraia aurritik aurrera, gutxi gora bera, eta horri ikusiko dugu, eaguk jarritako baldintzak ze puntu iraino, bete nahi dituzten edo ez. Eta beti esan dut, Donostiarrek erabakiko dugu, bidan aurrera egiten dugun, edo ez. Jon Isosti, Donostiako alkatea, eskerrik asko.